Gaur egun asko hitz egiten da CO2 isurketez eta hori zalantzarik gabe parean dugun egoera larriarengatik da. Hala ere, uste okerrak dira nagusi gizartean eta horren adibide da karbono isurketez ari garenean gure imaginarioan kemordoa botatzen duten industria kutsakorrak egotea bakarrik. Baina ba aldakizu debagoienean industriak baino emisio gehiago sortzen dituela garraioak. Hori ez da kasualitatea eta besteak beste industria eta enpresetan egiten ari diren lanketen ondorio da. Industriak pisu handia daka gure eskualdean eta horrek eragin zuzena daka ingurumenean isurtzen diren CO2 kopuruen gaitik. Zuek Fagortaldian inor baino hobeto dakizue hori. Bai, 2019 urtean neurtu genduzen gure karbono aztarna neurtu gendun eta horrek balio izan duzku ba, konsientzia hartzeko, zenbaterainoko impactu daukogun CO2 isurketei dagokizunien eta zelan osatzen da zio osaera dauken gure CO2 isurketek. CO2 neurketan berba egiten da hiru irizmenetaz. Lehengo irizmenien kontutan hartzen dira zure instalazioetan edo zure jabegotzakoak diren instalazioetan erregai fosilak erabiltzearen ondorioz ematen diren isurketak, ez? Adibide bat jartzearren, ba laba bat baldin badaukazu gasarekin dabilen adibidez, ba gas horren errekuntzak sortutako CO2a. Edo eraikinak berotzeko bai gasa erabiltzen baldin bada, horrek gas horren erreketaren ondoriozko isurpenak edo zure jabegokoak diren kotxe flotak sortzen daben isurketak. Horrek izango lirateke lehengo irizmena, bigarren irizmenian daude zure konsumo elektrikoari lotutako CO2 isurketak, energia berriztagarria ez baduzu erabiltzen zure elektrizitate konsuman, ba horrek CO2 isurketa batzuk ditu lotuta, ez? Eta ordun horre be neurtzen dira, eta hirugarren irizmena da apur bat zure balio kate osoa kontutan hartzen duena, ez? Zuk erabiltzen dituzun lehen gaiak ekoizteko isuri den CO2a adibidez, edo zure lehen gaiak eta zure produktua garraiatzeko isurtzen den CO2a, edo zure produktuek, zuk ekoizten dituzun produktuek, beraien bizitza zikloan zehar isurtzen duten CO2a adibidez kontutan hartzen. Azkenien industrian prozesu bat dago, CO2ko emisioak famatuak dira, baina hala ere beste motatako emisio batzuk ere egoten dira industria mailan, ez? Adibidez, NOx edo NOx isurketak eta ba bueno, gero hautzak, zaratak, iluminazio kontaminazioa eta abar, ez? Bueno, ba, kontutan hartu behar dugu, batez ere bi modutan, ez? Industriak adibidez burratzen zaita alde batetik energiaren kontsumoari dagokionez. Badaude energia kontsumitzaile intentsiboak industria batzuetan eta noski, ba, industriari ere eskatuko zaio CO2 isurpenak eta energia kontsumoa murriztea. Bestalde, badago automozioarekin edo garraioarekin erlazionatutako industria eta hor badakigu ere eraldaketa martxan dagoela. Orduan hor egokitzapen prozesu bat egongo da. Martxan dago segurazki, nik datu zehatzik ez daukat, baino badakit hausnarketak egon direla Bailaran, adibidez lanaren etorkizunaz, ez? Noski, pentsatu behar dugu trantsizioa hau dela erronka bat, egin handi batean, eta eraldaketak burutu beharko direla industria batzuetan, baina aukerak ere sortu daitezkela, ez? Orduan, nik uste dut gakoa izan daitekela hori aztertzea, ez? Ze aukera sortu daitezke trantzizio honetan eta nola egin dezakegun trantzizio hau ahalik eta kostu txikiena izan da. Zuendako enpresa moduan agian lehengo bi irizmen horrek kontrolatzea errezagoa izango da, ez? Hirugarren hori ba, urruti hau geratzen jatzue. Bai, hori da, lehengo eta bigarren irizmena gehiago daude zure eskuetan, ez? Hoietan eragiteko gaitasuna handiagoa daukazu, eta hirugarren irizmena murriztu ahal izateko, baina zure balio katea inplikatu behar duzu prozesu horretan, ez? Bereziki zure horritzaile ezberdinek inplikatu behar dituzu prozesu horretan. Neurketa bat egin duzu, esan duzu, zeintzuk dira hortik atera dituzuen ondorioak? Ba, neurketak balio izan duzku, lehenengo jabetzeko, gure isurketen gehiengoa hirugarren irizmen horretan daukagula, ez? Eta beraz, ba, beharrezkoa dela,
gure CO2 isurketak modu esanguratsuan murriztu nahi baditugu, beharrezkoa dela gure baliokatea eta gure hornitzaileak erronka honetan inplikatzea, ez? Horretarako balio izan digu. Hori alde batetik eta bestalde batetik bebai, kooperatiba batzun kasuan, bebai jabetzeko ze garrantzia daukan produktue beraien bizitza zikloan isurtzen duten CO2 hori, ez? Eta zentzu horretan, ze garrantzitsua den adibidez, gure makinen, ez? Fagorra arrasaten gaude, eta hemen makinak ekoizten dira, konsumo elektrikoa handia daukatenak, ze garrantzia daukan makina horien efizientzia energetikoa hobetzea, konsumo txikiagoa izan dezaten beraien bizitza zikloan zehar. Makinak zertifikatu barri batekin hasi ginen ataratzen, ekodiseinoko zertifikatua, ISO 14006 dana, eta bueno, gaur egun esan dezakegu, uneko 85a zertifikazio honekin lotuta ditugula, eta ba, bueno, ekodiseinoko pausu honek ere oso garrantzitsua dira. Azkenean gure helburua da, emisioak eta murrizte... Eraldaketa batzuk egin behargo dituzela euren prozesuetan. Europak hartu du konpromiso bat karbono neutraltasunerako 2050ean. Horrek esan nahi duena da, eraldaketa sakonak espero direla, suposatzen dut laguntzak ere bultzatzeko, trantzizio bultzatzeko laguntzak ere egongo direla, baina trantzizioa datorrela nik esango nuke badatorrela, eta zentzu horretan garrantzitsua dela alik eta lehen aztertzea zeintzuk izango diren erronkak, baina baita ere zeintzuk izan daitezken aukerak. Bueno, bagoaz ja denporatxo bat gauzak egiten, ez? Adibidez, gure konsumo energetiko osoaren, ez? Eta hor, hartuko dira kontutan, lehenengo irizmena eta bigarren irizmenoko konsumo energetikoak, ehuneko 72 gaur egun iturri berriztagarrietatik dator, ez? Eta horrek, gure lehenengo eta bigarren irizmeneko aztarna asko murrizten du, ez? Hori bagabiltzaia da egiten, gero badugu buruan ere autokonsumo fotovoltaikoa sustatzeko, ez? Gure nabe industrialetan instalazio fotovoltaiko batzuk egitea ere, ez? Eta horrek gure konsumo elektrikoa kontutan hartuta sortzen duena ez den oso esanguratsua, ez? Azkenengoko hamarkaden egin genuen rediseño kompletu bat gure gamarena, gure makina, gure produktuaren gamarena. Eta, bueno, hasi ginen lantzen beste ikuspegi globalago batekin, ez? Eta makinare analisi bat hasi ginen egiten, makinaren ingurumen desberdinak aztertuz. Eta, bueno, azkenien gure helburua zen, ingurumen desberdinak, era desberdinean, tratamendu desberdinean emanez, emaitza hobeak lortzea, ez? Eta gero, ideia daukagu, datorren urtean, prozesu bat abiatzea murrizketa helburuak finkatu alizateko, ez? Horre oso garrantzitsua da, helburu horiek finkatzea, gaur egon esaten da, zientziaren araberako helburuak finkatzea, ez? Apur bat, Pariseko itunean finkatu ziren helburuak, beroketa helburuak ez gainditzeko beharrezkoak diren helburuak hartzea. Pariseko akordioan esan zen, ez badugu nahi aldaketa klimatikoak ondorio katastrofikoak izatea, planetaren beroketa 1,5 graduaren azpitik mantendu behar dela. Eta hori, segun ze abia puntu daukasun zuk industria moduan, ze sektoretan zauden, ze produktu mota ekoizten dituzun, behartzen zaitu murrizketa helburu jakin batzuk finkatzera. Eta ariketa hori egin nahi dugu urrengo urteetan, murrizketa helburua finkatu alizateko epertain eta epe luzeko perspektiba baten. Munduko bat ezbesteko temperatura, 19. mendearekin alderatuta dagoeneko 1,2 gradu igo da. Eta gero batzuk pentsatuko dute, 1,2 gradu ez da, beste, ez? Osea, zer da historioa? Bueno, pues guk jartzen dugun adibidea da, sukarra, nolabait sukarrarekin alderatzen dugu, ez? Guk gure gorputzan gradu bat igotzen denean temperatura, sukarra daukagu eta ez gara ondo sentitzen, ez? 2 gradu igotzen denean ja, larriki kezkatzen hasten gara, botikak hartzen ditugu eta 3 gradu edo 4 gradu igotzen denean, inkluso ospitalera goaz, ez? Bueno, pues klima aldaketarekin antzeko gauza bat gertatzen da. Gradu bat asko ez dirudien arren, gauza asko, atzetik gauza asko gertatzen ari direnaren seinalea da. Gaur egun isurpenak sortzen dira, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan bi arlo nagusi dira, bat energia eta bestea garraioa. Beraz, aldatu behar dugun energia nola sortzen dugun, nola kontsumitzen dugun, eta aldatu behar dugun nola mugitzen garen, horiek dira arlo nagusiak guretzako, ez?
Orduan, horrek eskatzen du eraldaketa bat, deitzen zaio trantsizio bat, ez? Trantsizio energetikoa edo trantsizio ekologikoa, nahi badugu. Baina bai, eraldaketan garrantzitsuak izango dira eta ezin da egun batetik bestera egin, noski trantsizio honek behar du bere denbora. Guk orain eraikuntza berri bat lantzen gabiltza, oraindik ez garasi instalazioarekin, baina lanean gabiltza eta gure asmoa da ere eraikuntza osasungarri bat izatea, jasangarri eta osasungarria. Eta honetarako ere LEED zertifikatuarekin lanean gabiltza, ingurumenarekin be integratua egon daien eta beste alde batetik ere kutsatze maila txikiago lortzeko nahian, ez? Baita bai material birziklagarriak erabiliz, baita uraren kopuruak eta erabilera hobetzen, argiarena eta bar, ez? Azkenean nahi duguna da kutsadura gitxiago generatu, alik eta gitxien generatu eta konsumo aldetikan eta murrizketak lortzea. Fagor talde oso kontzientziatuta dago ikusten dugu alor honetan eta hain zuzen be Fagor 2030 estrategia adostu duzu azken batzar orokorrian. Bai, urtebete eman dugu apur bat Fagor 2030 iraunkortasun estrategia definitzen, ez? Hortarako elkarrizketa ezberdinak egin ditu gure interestalde ezberdinekin, ez? Barruko interestaldiekin, langileekin, kanpoko interestaldiekin, administrazio publikoak, gizarte eragileak, komunikabideak ere bai, ez? Ikusteko gizarteak ze espero duen gugandik iraunkortasun terminoetan, ez? Eta hortik definitu dugu gure Fagor 2030 iraunkortasun estrategia. Bueno, gure konpromisoa da gure karbono aztarra murriztea, bizi dugun emergentzia klimatikoari aurre egiteko. Norberak hartu dezala dagokion ardura, ez? Esan nahi dut, bakoitzak hausna hartu dezake, nola mugitzen garen, ze energia kontsumitzen dugun, gauzako beto egin ditzakegun, ez? Bertoko produktuak lehenesten ditugun, edo ez? Baina benetako eraldaketa etorri behar du politika publikoen esku trantsizioa bultzatzeko eta laguntzeko ere bai. Claro, konturatu behar gara, tamaina izugarrizko eraldaketak behar ditugula, ez? Eta hori ezin da egin egun batetik bestera. Osea, garraioaren elektrifikazioa bultzatu behar badugu datozen 20-30 urteetan ezin da egun batetik bestera egin, planifikatu behar da. Eta gero, sistema oso eraldatu behar da, eta gauza bera energiarekin, ez? Orduan, hori ezin da egin, ezin dugu itxaron 2050-era, ze orduan egongo gara egoera batean ja, 2 graduak gaindituta. Neurri batzuk gaur hartu behar ditugu. Hori zaila da ikustea, konturatzen gara, baina beharrezkoa da. Nola baita esateko, pentsa dezagun uholde arriskoa ekiditzeko, gaur txertatzen ez badugu gure plangintzan klima aldaketa, bagian eraikitzen ari gara gune batzuetan, non etorkizunean arriskoa handia izan daitekeen, ez? Orduan, epe luzeko plangintza horrek exigitzen du gaur erabaki batzuk hartu behar ditugula. Segun ze sektoretan zauden eta segun ze produktu daukozun, litekena da, urrengo hamarkadetan produktu horiek desagertzea, ez? Eta automozioaren da adibide hon bat, ez? Automozio sektorea transizio batean dago, konbustio motorretik, ez? Kotxe elektrikora, eta hor, konbustio motorak ekoizten dituen enpresa, eraldaketa sakon bat egin behar du, produktu hori ez delako etorkizunean existituko edo ez behintzat, gaur egungo volumenetan, ez? Orduan, horrek eskatzen du, produktu berrietan diversifikatzea, eta abar, ez? Orduan, bai, inguru giroak impactoa handia edukiko du urrengo hamarkadetan, industrian, ez? Eta horrek behartuko gaitu, negozio eredu jakin batzuk eraldatzen. Garaiz gaude, bai, garaiz gaude, oso harri utzen nahi duen mezu bat, ez? Orduan, gaur egun, Parisko akordioaren baitan, badaukagu, munduko temperatura, batez besteko temperatura, 1,5 gradu horretan mugatzeko helburua, ez? Eta zientziak oso argi dauka, gure alegina izan behar du, alik eta gutxien, ze orduan eta inpaktu txikiagoak jasango baititu. Debagoiera mailara igota, hainbat industria eta enpresa dagoz hemen, zuk zela baloratzen duzu, danak dagoz txiporrekin, Fagorrek dakan txiporrekin, eraldaketarako eta emisioak murrizteko txiporrekin? Nik izango neuke, konsientzia gero eta handiagoa dela, ez? Inguru girari lotuta ditugun erronkekin eta bereziki aldaketa klimatikoarekin, ez? Emergentzia klimatikoan gaude,
gaur egun testu inguru politikoan ba, pisua handia hartzen ari den gai bat da, gero eta lege zorrotzagoak etorriko dira zentzu horretan, eta gure bezeroak ere ja hasi dira eskatzen, ez? Ba, beraien be konpromiso hori hartuta dutelako, ba, beraien hornitzaileek ere ba konpromiso hori hartu dezaten, ez? Ordun, ik esango nuke oraindik orain bide luzea daukagula egiteko eta segurazki kontzientzia maila oraindik ez dela izan beharko litzatekeena, baina zalantzarik gabe epe laburrera gero eta garrantzia handiago hartuko duen gai bat izango da baita industrian ere. Argi daukagu danon artean ez badugu zaintzen gure mundua ez dugula pausurik emongo eta solaluze horretan ba bueno, nahiko ideiak nahiko argi ditu eta konpromisua daukagu ba, gure entorno guztiarekin, ez? Europak hartu duen bide horria ba, itun berdearekin eta hor berreskuratze inbertsioek ere nolabait eskatzen zuten egon behar zutela klimarekin nolabait lerrokatuta, ez? Ezin dugu ahaztu inpaktuak ere tokian toki gertatuko direla eta hoiei aurre egiteko ba gure incluso herri mailan gauza asko egin daitezkeela, ez? Orduan bueno, pues klima aldaketa politika herri mailan ere tokian toki ere hori da eta egin behar da gainera, inpaktu batzuk gertatuko dira Bilbon, baina Donostin desorreinak izango dira eta neurriak desorreinak izan daitezke, ez? Hortaz alde batetik legiak, bestetik bezeruak eta bestetik zuek hiru horrek uztartuta eraldaketa horri ekiteko prest. Bai, hori da, hiru bektorek edo hiru arrazoi behartzen gaituzte eraldatzera, ez? Bata da, ba gure bezerok eskatzen digutelako, bigarrena da gizarteak eskatzen digulako legedi ezberdinen bitartez, eta hirugarrena da gure motivazioa, ez, betidanik izan duguna, ba, gu parte garen komunitate horren erronkei, ba, gure ekarpena egitekoa, ez? Orduan, ba, hiru arrazoi horiek eramaten gaituzte, ba kasu honetan karbono aztarna kudeatzera eta karbono aztarna murrizteko helburuak finkatzen. Eta gero beste gauza bat, nik uste dut ikusi behar dugula trantzizio hau aukera bat bezala, ez? Mm-hmm. Gaur egun enplegu berde gehien sortzen ari den herrialdea Txina da. Eta orduan, hau bilakatuko da ere bai lehiakortasunerako aukera bat bezala. Ez dut uste, osea nik uste dut oso zaila izango dela herrialde industrializatu handiek adibidez atzean geratzea, ez? Lehiakortasun aukera bezala ikus dezaketelako. Hor kontuz ibili behar gara, ez? Ba, aukera gitzien daukaten herrialde horiek nola laguntzen dugun transizionetan ere bai. Industriatik berba egiten ari garenez, ba Debagoienako gainontzeko industria eragile ere dei bat egitera erronka honetan implikatzeko ba, gizarteari ekarpen bat egitea zaratago errentagarritasunari ikuspegitik ere ba, bere abantaila badituelako, ez? Energia, aurrezten den energia guztiak kostu murrizketa bat supatzen du, ez? Egitura gastuetan eta hori horrek ustiapen kontuan zuzeneko eragin badauka. Eta gainera, bueno, ba, lehen aipatu dana moduen, etorkizuneko tendentzia bat da hau, eta lehen bai lehen moldatu estenatoki berrira, ba, arriskuak gutxitzen ibilik. Debagoieneko industrian errealitatea aztertu ostean, orain Alemaniara bidaiatzea tokatzen da. Izan be, bueno, Alemania da, Europa osoan CO2 isurketak gehien egiten dituen herrialdea, baina ez dakigu zein danan industriaren egoera. Raúl, kaixo? Kaixo. Zu Ulma enpresaren langilea zara eta momentu honetan Alemanian zagoz, ezta? Bai, horrela da, hemen nago bizitzen da lanian be bai. Hemengo egoerakin alderatuta, zein da Alemanian konpromiso maila, ez? Industrian CO2 isurpen horrek murrizteko? Bueno, nik uste dut konpromiso maila, ez da egite, altuagoa dan edo ez, zaila da esatia. Ez? Politika mailan bai dabiltze gauza asko egiten, kostau da, ezkenean urtetan eta urtetan entzun izan dugu, ez? Zela datorren ez, klima aldaketa eta horren ondorioz ba arazo larriak, baina nolabait esateko ondala gutxi arte inor ez da hasi benetan zer iso mugitzen eta gauzak benetan benetan aldatzeko proiektu eraginkorrak martxan jartzen, ez? Hola esan behar da, ez? Badaude igual proiektu edo enpresa batzuk bai aurretik hasi ziela. Normalian dago
lotuta interes ekonomikoarekin, bai? Horre ikusten dalako ba interes ekonomiko bat, negozio indaitekela horrekin eta bai, horrek bai ikien dau tira, ez? Hortaz ez da kontzientzia kontua, ez? Izango da, enpresak berak kompromiso bereziren bat baten badaka, hori eta bestela, agian legiek eta behartuta hartzen dira neurriak baian eta bai hemen. Horrela ikusten dut nire, bai, bai. Kontzientzia ekologiko bat dauen hemen, biztanleen artean igual, hor dauena baina apurba gehiago, sektore batzutan eta ez maila ertainetan, eskenean gizarteko maila bajuak ez dako kontzientzia askorik eta altuenak besta. Nik uste dut horre maila ertainan hor daudela ekonomiko kibe bai, nahiko ondo bizitzen familia batzuk, igual hor sortzen da kontzientzia bat, eta horri esker ahaldutelako bai, ez? Diru gutxikin igual, zen duzu hori, kontzientzia hori besta garatu, ez? Ikusi dugu hemen, Baiaran, ari dira neurriak hartzen hainbat enpresa, hortaz, pentsatzekoa da, igual, Baiara bera izan leikela eredu beste herrialde batzuen dako. Hala uste duzu? Ba, agian bai. Batzutan, sensazioa da, igual, kostatzen zakula, mugitzea, ez? Hemen, adibidez, Alemanian, kontzientzia ekologikoa handizagoa dagoen, edo ez, igual, orokorrien gehiago, ez? Herrialde osoa hartuta, politikan be bai, ez, hemen partido, alderdi berdeak indarrasko dako relatiboki, eta gero eta gehiago da bila hartzen, ez, baina gero gizartean ez dakiten besteako dan, ez dakit, ez dut horren beste sumatzen, baina horregatik ikusten dut igual, debago jenan, apurra eta askar mugitzen badara, ze hemen bai mugitzen dira askar, negozio aukera dauela ikusten badaue, orduan hor bai sartzen dira, oso enpresa potentia dira, bentzau, Siemens bat, edo galako, olako enpresa ondixak ez, orduan askar mugitzen dira. Ez da, kontzientzia gai bat, baizik eta negozio aukera bat. Orduan, gure kasuan aprobetxatzen badugu bai, aukera hori, dauen kontzientzia maiakin eta negozio aldetik bai ikusia, pentsau, hortzit, atorrela bai negozio adar bat, oso interesgarria eta gero eta ondixak bai izango dela, ba, iguala, euki ezakigu horre, aukera oso politikoa. Hola ikusten dut. Ba, mila esker, Raul, lekukotza hori Alemaniatik motiarren, eta, ikusiko dugu ya zelan heltzen dezagoen erronka honi. Oso ondo, mila esker, zuei. Hemen ikusten dugu mandatuko urbotegin bat, sartuko dugula horko baso batian, gero edari bat karbonuakin beste baso batian sartuko duguna, eta beste bat utzik lagako dugula. Danak beste baso batekin tapoko ditugu eta denbora lagako dugu abertzea bertatzen den eta berotzeko. Gero, termometro batekin bere temperaturian urtuko dugu eta ikusiko duzela karbonuak desberdin jokatzen daren ura eta utzik dagoena bezala. Lehenik eta behin, karbonoaztarna pixkate azaltzeko, karbonoaztarnak ez datia nahi dau, egoera konkretu batean, izan pertsona konkretu bat, enpresa bat, ikastola bat edo eta herrialde batek, isurtzen da ben zehobiko purua. Hau tonatan neurtzen da, eskala batean, eta askotan gehiegizkoa izaten da, bizitzen ari garen egoeria gaitik. Eta hau murrizteko edo eta mantentzeko web horri alde ezberdinak dare eta badede baliabideak. Berotegi efektu azkenean izango zen gazen isurketa nahi zuzuna fenomeno bat, atmosferan pilatzena geruzak bezalako bat, horrek izena eguzkizpizak, troposfera
kasaterakoan gero robotaterakoan espazio guztietarakoan uneko txiki bat bertan gelditzen. Lurra berotzen eta hemen bizitza argietzen. Honek dut zago berotegi efektu nahi, gara, sortzen dara ba, gure zeugien bizitzen gaitik arnazterakoan taurako gauza. Baina azken berretan marruztietan gazi ziurketa hau asko ditua. Eta honekin nahi nahi, atmosfera zuen geruza hori, asko loditzia, tarduan, espaziora juntien ziren eguzkizki horrek oin gutxi hau dian. Bertan gelditzen eta lurrak geixo berotzen, lehortiak, zutiak eta klima aldaketa sortu. Vale, eta CO2 emisua da zenean, karbonoan emisua, eta alda izan bai naturala, ba, fenomeno naturale gaitxik, eta bai gizakixak indakoa gaitxik. Hori dena egiten daren azkenean da erregai fosiak eta ondakin zolituen errekuntza. Erregai fosiak izango zen petrolioak, gaza eta ikatzea errezia, ba, unketxean gertzogun, kalefazinuan, urberua, garraioa eta ima gauza, eta ondakin zolioak izango zen, ba, bizitzaten ziren ondakin horrek errezian sortzen ahal nizuketan. Hombre, ba, teoria ondo dakigu, ez? Azkenean gainera gu generazio berrixetakoak izan da, ba, argi daukau, ba, berakin jaio izan galako, eta heziketa bat eukidu gulako, ba, ikastolan, eta bai gurasoen partetik, ba, berziklatu inbia dala, eta zeo bisurketa hori murriztu. Baina gero, kontatzen da bena praktika da azkenean, eta ikusi dugu, ba, praktikan ez dala nahikoa itxen duguna, eta ez bakarrik zeo bisurketa murriztu gure egunerokotasuneko egoeretan, baizik, eta gero horren alde itxen dian ekimenetan parte hartu, eta olako gauzetan, parte hartu eta honen alde itxeko. Bueno, egoeria ikusitza argi ikusten da danokin beharreko zeo zedala. Alde batetik energia kontsumoa jeistea izango zen adibidez argixa, ba, biadan denboran erabiltzia, urberuan moduan, horretxik esaten da ez, ba, kontrolatu denboria o ez erabili uralfer berua edo argixa laga piztuta. Eta beste alde batetik ez, ba, kalefazinua, ba, temperaturia eta ba, neurtzia. Gero, ba, ondakina biurziklatzea be oso importantia da, horretxiko indare lau ondakin lehen ez erenak, ordan horre be zuzeneko zuzenki lotuta dago, gero be bai energia berriztagarriak erabiltzia egokixena izango zen, hori ez dago danon esku, baina albazan norbaitxi bere esku egon alzana, ba, proposamenen bat bota ez, ba, egokixe izango zen, eta gero, ba, zela landariak eta zeobisa xurgatzen deben, ba, azkenean, ba, oso importantia da, ba, eremu horrek zaintzea eta ez dakit, ba, igual parketan, ez, ba, ba, zuetzak eta errespetau edo landariak edo. Eta ero, ba, garraio aldetik, ba, oso importantia izango zen, ba, garraio publikoa erabiltzea, zara, azkenean, zehobi xuriko da, bai, kotxez edo, bai, autobusez, baina autobusean azkenean garraiatzen den pertsona kopurua askoz beha ondisagoa da, eta gero horrekin lotuta, ba, bertan errixan erosten bozu, ez daukazu zetan berez ez dago garraio biharrik, eta orduan, ba, bertako dendei eta matejetzu ez, ba, apoio edo bultzada bat, eta gero bertako elikagaiak beha azkenean hobiak osasuntxo bat dian, ez da garestizagoak izan, baina azkenean zehobi inguru hortatik berezera ez dagoen garraio biharrik, ba, hobia izango zen. Lehen ideerek izan nahi bezala bai gare kontzientzia eta erakunde bat hortan laguntzeko eta gutzatzeko, baina gero azkenean kontzientzia horrei komodiariak irazte hotza. Dina iso dugu lutsan denbora iso pasatzia edo kalefazio denbora iso eukitzia, eta orduan honek itxen da benan ez da kontzientzia euki ez dugu gauzan dirik itxen horrei aurre ditzen. Hombre, ba, erronka zaila da eta gaur egun ba, oso tema ohikoa bihurtu da, eta ba, askotan komentatzen da ez, kotxe elektrikoak, etorkizuna elektrikoa izango da, hidrogeno berdea eta holako gauzak. Bai, honek soluzio bat izan lehizke, baina honek martxan jartzen dira momentuan eta mundua honekin funtzionatzen dazten da momentuan beste arazo batzuk sortuko die. Eta horregatik pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela kontsumoa murriztia eta CO2 isurketak murriztia. Honetarako lehenek aipatu dituan punto asko kontuan hartu beharko dira, badakigu zaila dela eta ondekan ez dagoela guztizko ehuneko parte hartzea, baina bueno, poliki hori kontzientzian dugun biaga eta holako gauzak itxen. Eta gero bai kontuan hartu bia dana da, zeo bisurketak ez dauka ez diala munduan dauzkogun problema bakarrak, eta gaz honek berotegi efektuko gazak murrizten ez ditugula beste arazoak aurrera aterako. Eta horretarako ikuspegi general bat hartu bia dugu, eta horretarako neurri berritzaileak jarri eta martxan jarri danun artean. Bueno, bai, ja paso da tartetxo bat, eta lehen martxan jarri egun esperimentuan bukaeria ikusteko ordua heldu da.
Hemen ikusten da lurrun pixka dagoela, karbonoa dagoen nontzixe. Eta ikusten da urakin azkenean temperatura diferentzia ondizia dago karbonoa aukan likiduan eta uran artean. Bai, hemen 35 gradu dare. Eta hemen isa 40 heltzen da. Eta hori ikusi dozue, gertau dela oso denbora laburrian, hasi que imaginau urtietan eta berotegi efektuak daukan eraginean zela gertauko dan. Give me a chance to shine and I'ma blind the world. Take your stand and be the voice of those who cannot be.